Musika zuzenean telebista saioa Hondarribira etorri da gaurkoan Emadan diskoa ezagutzera. Gaur gurekin Eneritz Zuriak. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, hemen bildu gara zure diskoaz gehiago jakiteko, beraz xer gaitezen eta hitz egin dezagun lasai. Zer mugala bainkorretik unibertso hurbilan mihatzen ari haizadi-adi beste zerbaiten bilan telefono kabinetako txamponak bailiran. Hemen elkartu gara Hondarribiko kale eder hauetan, argitaratu duzun disko berria zaritzeko, Emadan izena du, eta hori izango da gaurko elkarrizketaren zutabe nagusia. Hasteko jakin nahiko nuke noiz hasi zinen disko hau konposatzen, eta nola izan da konposaketa lana argitaratu bitartean. Ez nuke jakingo zehazki esaten, zeren kasik ia joan ninteke lehenengo bakarkako lehenengo diskora, 2017an atera zena, zeren garai hartan atera nuen diskoan ere kantu bilduma bat atera nuen, ez nahita nahi ez, disko ideiarekin sortutako zera oso bat, ez? Eta agian kantuak ez dira inzarrak, baina egia da, denboraldi ezberdinetan sortutako kantuak direla, baina beti ere pentsatzen, Emadan, naiz eta orduan oraindik ez nekien ze izen izango zuen, izango zela disko bat, osotasun bat, adieraziko zuen, ez kantu solte bilduma bat, lehen disko ura bezala. Eta hasieran beti bezala hasi nintzen, gitarrarekin eta ahotsarekin, beti bezala. Bakarka ezagutu nahuenak horrela ezagutuko ninduen. Baina egia da, beste buelta bat eman nahi niola diskoaren soinuari, musikari eta bar. Eta hor tartean izan zen single bat, Zaldi Xuria eta Maskara kantuak biltzen zituena. Eta hor, egin nuen pausu txiki bat bestelako produkzio batera, baina oraingo elektronikan eta sartu gabe. Eta elektronikaren pausu etorri zenan izan zela iazko, 2020ko urtarrileko astero batean, non ez nuen txantxetan esaten dut, baina egiatik asko dauka, ez nuen kasik lorik egin. Eta kontua da, izan zela nolabait askatze bat beldurrekiko eta zerekiko, ez? Aspalditik egin nahi nuen zerbait zen, baina ez jakintasunagatik, beldurrengatik eta beti jarri nion frenoa ideia horri. Eta momentu horretan, inspirazioa etorri zen, edo esan nion nire buruari Eneritz aski da. Eta, atea zabaldu nuen eta nahiko modu, zentsurarik gabeko modu batean edo sortu nuen, gero diskoa jantzi duen produkzio guzti hori eta nolabait beste norabidea eman diona nire musikari edo. Ni ezagutu zintuan urteak atzera Kasernarat taldean, Iruko gisa taulatzen zen Irungo banda batean, eta denborarekin 2017an aipatu duzun bezala bakarka hasi zinen, zure izen hartu zenuen Eneritz, Furiak abizena bezala. Eta hor, abentura berri bat hasten da, ez? 2017an hartu nuen benetan bidea edo erabakia Kasernarat albo batera utzi eta bakarkakoari heltzeko, ez? Eta hor batu ziren hainbat gauza, Kasernaraten dagoeneko nire, Kasernarateko kantuak nireak ziren eta gero bandarekin jotzen genituen. Baina egia da, kontatzen dut beti, ez? Euskal Herrian tamalez edo kasu batzuetan zorionez, musikarien bizitzetan ez da izaten normalean lehentasun bat, izaten da zaletasun bat eta askotan 11 lehentasun daude aurretik. Eta nik beti egin dut ahalegina, nahiz eta agian bizimodu bitxi batera eraman nauen, musika lehen lekuan jartzekoa, ez? Eta nolabait une batean esan nuen, bakarka arituta, ez naiz beste lehentasunei begira ibili behar izango, nik nahi dudan erritmoak markatzeko eta nik nahi dudan bezala egiteko musika. Alde on hori dauka, alde txarrak beste mila, konpartitu ahal izatea eta beste musikari batzuekin aritzea mundiala izan daiteke, baina hor zegoen erabaki hori eta une batean gertatu zen kasik modu naturalean, ezta.
irakurri izan ditut hainbat etiketa zure musika definitzeko edo zure jarduera definitzeko, horietako bat, agian nagusiki aipatzen dena, post-folka. Etiketak dira, ez? Eta nik esaten dute, elkar ulertzeko balio badute aurrera. Nik neuk ez dakit norbaitek esango balit post-folka egiten duela ulertuko niokeen. Baina, bueno, sinpleki esan da, bai, folka dago hor nonbait nire kantuen atzean, folka zentzurik agian riko edo simpleenean, hau da, konposatzeko moduan, ez dago gauza handirik gitarraren aldetik, ahotsa ez da nahita ez oso akademikoa daukan ahots bat, ez horrelakorik, horregatik agian folka bai, baina gero edaten du rocketik, edaten du orain elektronikatik, edaten du popetik, eta horre egiten da Eneritz Furiak. Elektronika aipatu duzu eta ni uste dela hitz klabea disko berri hau ulertzeko, ez? Aurreko diskoetan gitarra eta ahotsa ziren nagusi, disko honetan ordea kantu guztietan, ohia guztietan elektronikaren presentzia handia da, askotan era xume batean, hola atzetik datozen doinu txikiekin, bestetan presentzia gehiagorekin, baina gitarrari laguntzen kantu guztietan, ez? Elektronikaren autua disko honetarako aurrez pentsatua dela imaginatzen dut, ez? Bai, aurrez pentsatua bazen, hori esan dudan bezala, nolabait zelako asmoa hori egiteko, naiz eta beldurretatik eta ez jakintasunetik edo dena delakotik ez nuen lehenago egin, ez? Eta, niretzat esan duzu gauza bat garrantzitsua dena, eta da, azkenean egia da elektronikak laguntzen duela gitarra eta ahotsa, baina neurri batean ere iruditzen zait kontrakoa gertatu dela, ez? Bai, gitarratik konposatuta daude kantak eta ziurrenik hori nabaritzen da, baina neurri batean gitarra azkenean ezurdura bilakatzen da eta mamia azkenean gehiago dago lehen bezala ahotsean eta letretan ere esango nuke pisu handia dagoela, baina elektronikak eman diola benetan beste izaera hori eta izaera propio bat, nolabait esan agian ezin ziona eman gitarra huts batek. Emadan diskoaren grabaketa, esan dezakegu, home studio batean egina dagoela, zure etxean sortu zenitun kantuak eta zure etxean grabatu dira. Bai, ia esango nuke lotxa ere ematen didala, ez nukela erabiliko home studio kontzeptua ere, ez? Oraindik eta, apalagoa da, egia da, denborarekin bazoazela biltzen tresnak eta bar, baina egia da diskoa izatez ez dagoela ordenagailuarekin grabatuta ere, mahai digital batean grabatuta dago, 16 pistako batean, naiz eta 2 pista erabili. Hori behintzat gitarraren eta ahotsaren alderdia. Ez nagoelako asko konbentzitzen USB bidez konektatzen diren maien kontuak, nahiago dut ordenagailutik urruti egon behintzat ahotsa eta gitarra grabatzean, eta gero bai ordenagailu aurrean eginda dago eta ez ordu gutxi alde batetik elektronikaren zera guztia, eta bestetik atzetik datorren nahasketa eta postprodukzio fase hori disko honetan askoz ere handiagoa izan dena aurreko diskoetan baino. Elektronika aipatu dugu disko honetako parte importante bat dela. Zein tresna erabili dituzu elektronika atalean, kantuen sorkuntzan eta kantuan janzteko? Alde batetik gehien bat MIDIa dago, ez? Kontroladore txiki batekin nahi nuen eta gero uki dut lana hori zuzenekotara moldatzen zen, nik egia da eskuekin jota egin nuela produkzio hori eta zuzenekoetan oinekin jotzen dut pedalen bidez. Justu nire kasuan Abletona erabili dut eta soinu ezberdinak programaren barruan, baina beste edozein programa izan ziteken. Baina gero egia da, direla beste tresna batzuk, esate baterako akordezko piano bat, edo trikitixa bera ere elektronikaren barnean ia instrumentu, ez dakit MIDI bat diruditen instrumentuak bilakatu direnak naiz eta instrumentu akustikoak izan, ez? Eta hor badago jolas bat ere zaratekin, kalean grabatutako zaratekin edo ez dakit euriaren presentzia badago kanturen batean, horrelako kontuekin jolasean, baina azken batean edo nork erabil dezaken beste programa horietako batekin eta kontroladore txiki batekin egindako produkzio bat da nolabait esan. Esango nuke zure musikaren parte importante bat zure ahotsan dagoela, ahotsa erabiltzen duzu beste instrumentu bat bezala, eta disko honetan presentzia handia dute ahotsek, baina baita ere azpi ahotsek eta azpitik entzuten dira beste ahots txikiak ere, ez? Egia da hasten naizela gitarratik, baina azkenean ahotsa izaten da lema eramaten duena eta horren gainean letra sartzen dut edo nolabait esan. Eta azkenean protagonista hori da eta horren arabera dator gainerako guztia, ez? Eta
alde batetik disko honetan ahotsa bai dela lehenago egiten nuenarekin konparatuz kontrolatuago den zerbait edo autokontziente gehiago dituena, ze egia da erregistro ezberdinak erabiltzen ditudala eta orduan autu batzuk egin behar dira, besterik gabe, grabatzerako orduan, eta gero ere interpretatzerako orduan, ez? Eta gero badago bai koruak daude, aipatu dituzun horiek, desagertzen dira zuzenekoetan, kanturen batean izan ezik, hau da ez ditut erabiltzen, baina egia da, ez naizela sentitu ez da ere behartuta 100% diskoa zuzenerakora eramateko, eta orduan erabaki nuen harmonizazio puntu bat edo ezagian ikuspegi tradizionalenetik, baina ematea beste izaera bat ahotsari, harmonia ezberdinak eginez edo beste erregistru bat erabiliz, ahots nagusitik kanpo zegoena, eta bai koruek egia esan badute hor pixu bat diskoan zehar. Azkenean hori autokontziente batzu daude, beste batzuk agian ezain kontzienteak ez, baina lagunei azaltzeko edo nik neuk ere teknikaldetik zentzu horretan ez baitaukat hiztegirik, baina esaten dut batzutan kantatzen dudala grabe xamar, ahots helduagoarekin, beste batzutan aurra ahotsetik gertuago den batetik, eta aurra ahotsa diodanan ez naiz ari ahots zuriaz, baizik gehiago ahots ia ironiko bati buruz ari naiz, ez potxoki ahotsa izan litekena edo gertu legokena horretatik, eta gero nire ahots registro arruntena edo natural ateratzen zaidan hori, ez? Eta hiru horien arteko jolas asko daude, gero tematiken arabera eta kantuak daukan atmosferaren arabera, ez? Haio, aitzin, inor Amastual zuen eraikinak estalita zerua lehiotik arago soilik auzoen munduari begira igaroko zituela egunak odi floresante bat aterpeduen artean bitartean Espainitatik ea bitartean biriketatik ea Dagoeneko eskaini dituzu zuzeneko emanaldi batzuk, nola joan dira orain artekoak? Garai bitxia da disko bat ateratzeko eta garai bitxia da zuzenekoetara joateko, esango nuke zail dugula bai musikariek, baina baita ere entzuleek eta hor zaila dela batzutan zure burua kokatzen, ez? Eta onartu behar dut eta niri ez dakit, ez zait gustatzen gauzak apaintzea eta gehiegi orduan onartu behar dut lehenengo kontzertuetan sufritu nuela nolabait oraindik naiz eta etxean entxeatu eta azkenan zuzenekora eramatea horrelako gauza bat beste kontu bat da, holtzan zauden momentutik aurrera horra hasten da nolabait kronometroa atzeraka egiten benetan, ez duzu lehenago benetan sentitzen. Eta sufritu dut nolabait eszenaratze hori nola eraman aurrera berak ni menperatu gabe, ez? Aipatu dudan bezala. Baina egia da azkeneko kontzertutan esate baterako Bonberenea datorkit gogora. Hor bai esan niola nire buruari, ados, emadan eta biok hasi gara elkarru lertzen oholtza gainean, ez? Eta apur bat hori da ere bai, ez? Prozesua. Egia da, bizi garela pixka bat garai batean ere non dena ez dakit izan den saren eragina edo zer, baina badirudi bestei errealitate bat azaltzen diogunean dagoeneko oso borobilduta ematera behartuta gaudela. Eta nik ere sentitzen dut presio hori, eta ez dagian nahi eta nahi ez horrela izan gero emaitza, ez? Baina hori, borobiltze ariketa horretan banabil eta apurka gozatzen hasten kantu horiek ematen eta esango nuke entzuleak hori igertzen duela, nolabait esan. Honetan zuzeneko musika zirkuitoa nahiko hautsita dago, aretoetan egiten dira hainbat emanaldi, antzokietan, eszena gaztetxeroa eta tabernetakoa dena bertan bera dago ehuneko handi batean. Non kokatzen duzu zure burua zuzeneko musika eszenan? Egia esan hitza bera ere gatazka txua iruditzen zaitez, baina nolabait undergrounderantzago dagoen musikaria izan da,
ia privilegiatua sentitzen naiz une honetan jotzen aritzeagatik, ez? Baina bueno, egia da, ni haserre xamar nagoela gauza batekin, eta da orokorrean instituzioetatik eta hainbat edabidetatik ematen diguten mezua badirudi hegoaldean behintzat dela lasai, baditugu kontzertuak, dena ongi doa, eta aldi berean gertatzen da diozuna, ez? Gaztetxe gehienak itxita daude, tabernetan ezin da jo, eta hor ere sortzen zait beste kezka bat. Eta da neurri batean ahaztu egiten zaigula ze galera eragin dezakeen guzti horrek. Orduan, hainbat gauza gurutzatzen dira hor, eta nire kasuan hori jotzeko aukera badut, baina neurri batean ere ez dakit nire lekuan jotzen ari naizen batzuetan, hainbat gauza daude. Eta gero soldautuaren kulturan oso murgilduta gaude, eta etengabe sarrera guztia saldu dira baina aforoaren erdiarekin ari gara lan egiten. Eta orduan oso errealitatearen alde borobildu hori ematen diogu ikusleari edo entzuleari, ez? Eta ez zait iruditzen errealitate realista bat. Gustora aritu gara zurekin hizketan, gustora entzun dugu emadan diskoa ere. Orain bidea egitea besterik ez da falta, eta diskoak ere bere bidea egitea. Eskerrik asko Neritz gurekin izateagatik eta bidean topatuko gara. Mila esker zuei, plazer bat.